Egunon biziklista. Egunon lehen da bizi, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Gabon, kasi. Gabon, bueno, 8:20. Iuna barra dauko bia, punto. Eguzkia sartzen. Bai, baina pentsa taiatu garutzaina. Aspaldi Espaldiko partez. Eta nahi. Hilabete, hogei hau. Esan genuen, 2023, Bai. bardeu, va ser el año, Bai. esan genuen. Bai. Bueno, Gare apirilak emeretzi, eta elkarrekin zenba bideo gratu ditugu 2024en? 23. 23? Bendio... Zero. Ez dakit. Zero, bai, hori. De gurixakoa, eta ez dakit Hori, aurten izan da. Hori da. Bat. Hori da. Bueno, ura izan zan, elurretan. Onga fiskoki prestatzen. Claro, hibernatzen, ba? Nio naiz prestatzen, para dar luego poco espectáculo en biciclistas. Hibernatzen, ahi... Hombre, sufritzeko la egon bar da. Estela zen, nazu bideo guztik izatea Tripa errex. ondo betetzen, gero oin aguantatzeko, da? Oain komerik pasatzeko. Estelango baginen jokin bezala, pues no hacíamos contenido. Zango zen, pin, Claro, eta no pasaba pinda, nada. bueno, Oain gare en una forma física para que pasen cosas. Claro. ¿O no? Beteterako lehen prestaketa txikia. Xabir Ortiz betete. Erdia. Aurten inbarko zu? A ver, datak bera barrik dut. Porque igual no puedo. Ai, hombre. Kainak lau. Kainak lau. Igandea. Igandea. Aurten bai. Zatikan estudio mekaniko hain da gero. Bai, Ja, sin excusas. bai, ja supera hodet ziginan trauma. Bai. Ja, bueno, Bueno, es que, ostra, elegante gatzen da. bai, Ez? ya me jodió. Bai, nio beto. Gorret dauket, Hombre, hori marka zu beste azarra. Bai, gelan dauket. Ez da, markauta baino hor dauket a la vista. Hori marka eta bardo. Bai. Gorka torri zaigu hemen, maiot berriakin, nondik ateazu hau? Marko Pantanik beak eman zian, Legazpiko plazan. Txigian nintzenen, Santzon este tiene futuro. Futuro, Futuro de ciclista de montaña, baina. Eta se quitó el maillot y me lo dio. Bueno. Nola ezagutu ziren Gorka eta Marko Pantani? Aukera. Gulpila zuratu zuen Pantanik astirian eta Gorkak kamera bat utzi zion. Be aukera, Legazpiko plazan elkar aburtuz. Edo, ze aukera, Eufemiano Fuentesek elkar aurkeztu zituen. Eta erantzun reala jakin nahi duenak urrengo bideon ikusiko do. Mira. Zuzketatuko dugu. Bai. Bueno. Zer dauka hemen? Mercadona. Y SMS. Ah, no, Mercatone. SMS y... Poco más. Zondo. Euskera esan zizuna? Italianos. Txikliste. Bueno, Gorka, orduan ja martxartuta, on ja... Oin ja eguraldi honekin aberrazten gara A pixkat ibiltzen. tope, on ja azten bitan, bai. Txikeria handia aukideu da. Azte burua eta azten zehar beste bat, por lo menos. Bai. Bestela, betetea... Este barruka konplitu dugu ja. 12 kilometro guaz. Tristeko, Amabos batzuk. Ez esan hori. Horrek marte. Moltauko gea. Bueltau gea. Bueltau gea. On ja martxartu behar da. Hori da. Venga. Eta guazen, bestela oztuko.